Denok, presaltzaudete, asteari bukaera emateko txorienekin, gu bai, Viteli, prest? Eureko bai. Bai, ez? Segi gurekin, ze gaur bakizue, ostirala dugula, astea bukatzen da, eta ostiraletan famatuen bideoak dauzkago txorienen. Eta, gaur, tip hau ezaguna? Bai, ez? Aitziber, nik ezagutzen dut. Aitziber! Bai. Martinekoa! Ni, badakizu hor, ni esemeak esaten dago moduen, amorauta geratu nintzen berataz. Martinen, Martil Teresaia, eta ben niri gustokoenetako bat, asko uste, kriston barrea botatzen dituen, han ezagutu genuen, uste, Jordan, 18 urtero besteik ez dauzkan, eta, guk urte batzu zarra baina, esako, neska polita hori, ze simpatikan, ze ditxaratxera txorienen izan genuen, eta eskari bereziak indatorrez. Bai, mesu bat bidea diosku? Bai, zer dina? Kaixo Patri, kaixo Zigor, hemen Aitziber Garmendia. Nere janari favoritoa, askotan esaten dut gainea, babarrunak die. Babarrunak danakin, sakramentu guztikin, odolkie, txerrikostila pixkat, txoixoare, bai, igual, ideala izango litzeke mondeju ere egongo balituela, mondeju mutxur bat probatzeko. Dana, ligero. Hoi janda, mendatzea eta gosista. Muixo handi bat, aio! Bueno, muxua zuretzako bai, Aitziber bueltan, eta mondejuak ez ditu ekarri, baina, ia beste dana, zagitzen falta zaigun txerritik, nik uste botal genion dena, segira, babarrunak, sakramentuekin hainbat aldiz, lehenko denbora, iaz uste dute, egin nituela baita ere, hainbat modutan prestatu izan ditut, eta gaur aldatze aldera gauza berriak sartuko izkiot, azagorria sartu dut, belarria sartu dut, eta izer gehiago, barazki gehiago sartuko ditut, era pila badaude zuen etxean seguru ezberdin egiten duzuela, baina, sakramentuak ekarri ditugu, eta bakizu, gu luze bat, eta beste motz bat. Patri, zuk honekin, babarrunekin tiraka, ze karri eguzu? Babarrunak ekarri ditut, babarrun gorri egosixak, eta horrekin egingot humus bat. Oso ondo. Holan errasta motz bezala. Beraz, haukau, tradizionala, gixatua, potentia, Aitziberak esan daben bezala harina, eta gero haukau, aperitibo txikitxo bat, harina, putxo bat, barazki jalientzako bai, ona egongo dana. Hau esan da, kontua da, guk gaue prest dauzkagula, baina nola prestatuko dituen, hemen doa, harinari. Babarrunak, beratzeko urarekin, lapiko batean jarri, kipularekin, porruarekin, piper berdearekin, eta egosten jarriko ditugu, pare bat orduz. Jarraian, barazkiak atara, baratxuri batzuk erregozi, hauekin birrindu eta gehitu babarruenei. Sakramentua beste lapiko batean egosten jarriko ditugu, saieskia, belarria, urdaia eta irubiarra, ordu terdiz, eta inda doenean moztu eta laberatengo ditugu pixkat gorritzeko. Txorixoa eta odolkia beste lapiko batean 10-15 minutuz egozi, asa egozi eta ero baratxuri batzuekin erregozi, eta dena batera albada zerbitzatu. Eta bai, albada esan dut, ez dakit nunka abituko dan, hau, gauza pila bat. Nunbait bai. Bai, beti bakizu, sakramentuak, nik aparte egiten ditut, eta sakramentua ni gustatzen zait, beste bandeja batean aparte zerbitzatzea, eta badaude batzuk, babarrunekin batera jaten dituztenak, eta badaude batzuk, beste batzuk, babarruna jan ondoren, bigarren plater moduan babarruna jaten dituz, ero sakramentua jaten dituztenak. Hor, bakoitzak bere gustura. Nik bai iten duana da, beratzeko ura erabili iten dut bera, ze hori babarrunak ekoizten dituen batek esan zidan, ez, hor beratzeko ur hortan sustantzi pila bat eta sapore pila bat geratzen da. Nik beti bota iken dut. Bronka bota zidan gainea. Eta ur hori hemen utziko dugu. Punta hau. Eta zer sartuko dio, kipula bat, osorik, piper berde bat, hasi gabe, noski, barrura, eta porrua ere, erditi moztuta, barrura. Hau, irakiten jarriko, eta gero ingo duena da, baratxuri batzuk aukera dago hemen sartzea, baina gero arrantzan ibili behar da, ni gustatzen zaidana gero olibarekin birrintzea. Orduan ingo ditut baratxuri hauek, gorritu ingo ditut oliba oliotan, eta barazki hauekin batera, birrindu. Piperrautza bota alzaiona izan eskero, tomate saltza pixka bat, hor, hainbat eta hainbat aukera daude, tomate bat sartu aldu hemen izan eskero, nahi duzuena. Gatza botako diot, eta oli horik ez dio botako inzek, gero, bai botako diote olio. Orduan, hau martxan jarriko, eta ero, sakramentuak hor dauen belarri hori guri entzuten, horiek ere, zutara. Piercing bat jarri bizatasun. Egon gara, zerbait jaber badaneo kanalako piercing bat hemen jartzeko la makarra, baina ez du aurkitu zer. Pena, ez dela politia gatuko zen,
Bueno, eskaera hau itxedozku baitziber Garmendiak, Zaldibitar peto batek, eta bakitzue urrian, urria da hilabete haundixa, Zaldibin, zaukie urria hasieran, jaialdi nagusixa, dala Santa Fe, jaixak, herriko jaixak, eta gero hilabete bukaeran, itxen da ardiki eguna famatua, eta, berak eskatu dauen mondejuakin oso lotuta dauena. Mila 1984an hasi ziren mondeju txapelketakin, hor ardiki elkartean ekimenez, eta tartian egondi urte batzuk, ezin izen dabiela ospatu, adibidez 2020an pandemia salata, horregatik aurten ospatu die 21 urte. Aurten, 21 urte hurrena. Berez, badie urte batzuk. Eta zera mondejua. Da, esteki bat, normalen Zaldibikoa da gunekoa oso tipikoa dana, txurixa, eta normalen itzin da, ardixan dana aprobetxatzeko. Beti esaten da, txerrikixan dana aprobetxatzen dara, ardixakin bai, berdina. Eta ardixan estiak, eta bere gantzak, porrua, eta arrautzakin, batzu bai tipula botatzen dutzie, horrekin mondejua itzen da. Eta Arala Armagalian bizidan baserritarren artean, elikagai basikoa. Hor, txuria geratzen da azkenean, arrautza erabiltzen dago barruan, barrenak eta dana biltzeko, baina beltza ere badao, antza mondeju beltza ere badao, eta ezer baino lehen, ez daite esan duan lehen, baina guk etxean urdaia erabiltzen dugu normalean, gure amak beti botatzen di urdaia bai, ero bai, eta hau gero bigun geratzen da, eta hogiak inolan bigun, txof jateko da, bai, arrautza bat jateak ematen duen placer berdin. Hortarako karri dugu egisa ez? Hori da. Eta ero irugiarra ere, sartu diot. Orduan, hau, norbait etxean, musulmana, ero, veganoa baldien badukazue, ero barazki jalea, horra aukera izango duzue, patriren humusateko. Edo, mondejuak. Ardixakin egiten dilako. Hori musulman netzako. Hori da. Eta zigorrek esan daben bezala, mondeju beltzak bebai badauz, gutxi hau dauz, eta hortan itzen dana da, arrautza, ordezkatu odolagatik, ardixan odolagatik. Eta orduan, mondeju beltzak odolostian oso antzekuak. Eta lehiaketa irekisa da, edonorek parte hartu aldau, herrikua dan edo aldamenedako herrixetakoa, eta normalian 20 bat aurkezten die, 20 pertsona, eta zerbitzatzea dituzte, da, izaten da, egun galanta. Oindala 2 urte amezketan ospatzen da, holan mondeju lehiaketa. Eta guk suertia daukau, edo, suertia zaukagun, ze nire lagun oianen aitxa, behazaingua da, eta ama Zaldibikoa. Eta orduan, arate gisa zaukien, ontxeria jubilauta, baina arate gisa zaukien, eta oindala, joan zen urtera arte, mondejuak ekartzen zituzten, eta bertako odolostiak, eta hori zagoen sekulakoa. Esan behar da, ni mondejua gustatzen zait, baina mondejuan, bere xixa da. Fuertzia dauka. Ardikiak eta zaporia, berezia daukate, eta zein zena txorienenin, genduen hemen bastan sopak eta ingen ituen, eta bastan sopak iteko, lehenko salda bat egiten da, ardiaren buruarekin, eta usaia egin egun hortan txorienen geneukan potentia, eta da, gustatzen bazaizu oso ondo, lehenonga, hemen izan ditugun, hemen lantaldeak esaten, ni honek barrenak eta holako gauzak eta zaizki bat ere gustatzen. Hau dira, ero asko gustatzen zaizkizu, ero bat ere zaizkizu. Teoria bat badau, barrenak, barrura. Hori da. Padana gox. Guk hemen, Lapiko azkarrean, azkarraldera egiteko, asa gorria, nik asa gorriarekin inoiz, gure etxean beti asarekin egiten da, hemengo gurea, asa zuriarekin. Nik gorria bakarrik erabiltzen dut, ensaladan, holan fin moztuta, gero oliba olioarekin, ospin pixatekin masaje bat ematen diezu, eta gero testura erabat aldatzen da, bigundu iten da, eta guk gure etxean hola asko jan izan du, gure amak askotan prestatzen zuen. Baina holan egosita, guk nik beste azaiten duan moduan, inoiz ez. Orduan, azkarraldera itera, Lapiko azkarrean, holako 5 minutuko irakinaldi bat emango diogu, gero iragazingo du, eta gero, baratxuri, atal batzuekin erregosten utziko du, holako marmelada antzeko bat geratzen da holan, asa erregosita, gozo goxua, eta prozedura nik beste azarekin berdin egiten dut. Hemen, erdia moztu dut, ikusteko zuek nola mozten da, eta beste erdia lehenago, paneukan garbituta eta moztuta, eta bere, barrura, esan dago, tapa jarri eta goztera. Eta Zaldibi izena nondik etorriko ote da? Zaldizkuetatik, akaso? Bai. Bai, ez? Saldabi.
Agian, ez dakit, ez bai. Ez, zaldizkoetatik dator. Eta, bueno, beste hainbeste herri bezala, bauka harreman oso estua erlijioarekin, eta garai baten, izeten zan Gipuzkoa eta Nafarroa biltzeko gunia, zaldizkoak pasateko da, hor zauen zaldibe. Gainera, goi erdi aruan, osuan, Nafarroa erresuman batuan, hor zauen Done Jakue bidean ibilbidea, eta herrixa pasatzen zana zaldibizan. Beraz, herri garrantzitsua, ondino bai, badana, eta gainera, badakitzu, oso modan dauela, orako lehengo bide sarrak eta errekuperatzia, eta berriz balixuan jartzia, eta badu, Aralarko galtzadan sati bat, hortxe, zaldibitan Nafarroa lotzen ditunak, eta hori, errekuperatzen ari da. Orduan, betxu politxa, zuri golan ibilbideak eta mendixan ibiltzea guztetan gatzunen, Guk Durangaldean Zaldibar daukau, Zaldien ibarra izango da, suposatzen dutez. Hortik egia esan izenak Euskal Herrian gauza asko esan nahi dute. Eta Zaldibar, Zaldi ibarra hor, garai batean, Zaldiak ero egongo ziren. Hor egia da guk, Zaldibi izan zen pasabidea ere, hor Gipuzkoa ere, ez, ermo daukau, gero, parkatu, Maiabita ermo daude. Gero ibarrera saltatzen du, parkatu. Baina, Zaldibarra. Gehiago jarraitzen, beste lanka barrurain sortuko, eta honiokan kraskin gehiago. Norbaitxe baldin badakin nondi datorren Zaldibar, idazteko, txorina bildua, etb.eusera. Biteli, txorixoak ere barrura. Babarrunak egiteko, jendeak hainbat eta hainbat truko daude. Batzuk esate dute, hasieratik irakiten hasten danetik, utzi pixka murrizten, urrotza, noizean behin urrotzaz. Urrotzarekin zeiten duguna, pixka babarrun batzuk hor sustu ematen diogu, apurtu ingo ditugu, eta loditu egiten da. Nik ez dio botako, gehien bat gero, barazkipiloa botako dizkiodan, ez? Eta berrinduta horrek gorputza emango dio baita ere. Ez dugu behar hemen sustuak emoten apurtzen ibili behar. Eta aldala babarrunak alden osoen atara behar dira, eta horretako batzuk egitza hor sartu goian eta moitu eta moitu. Berez, honek putxerakoak, holan hartu, eta hori egun ematen aukera baldin bauko zue. Balmaserako, izalbintu, Balmaserako putxeren kofradiko guzteko aukera baldin bauko zue, anibiltzen da. Dana topera, beldur barik. Honek irekin egin behar du. Eta ni bitartean baratxuri hauek, xerra da moztuko dituz, zegero. Olio errea iteko, eta asari botatzeko, xerratu da behar ditut. Oso ondo. Honek inatzen. Beraz, kontaten ena zibili, baina zenba sakramentu dauzkau. Txoixua, odolostia, belarrixa, iru, goiaz? Urdaixa, irugiarra. Bost, goiaz? Bost. Saieskia, esan duzu? Saietza? Sei, niko sakramentu, ez? Piparrak? Piparrak, baita, sakramentua. Eta asa. Sortzi? Zazpi izan bizien baina. Zeba? Sakramentuak zazpi dielako. Baina ni bataiatuta ez gauden ekoloko gauzak ez dakik. Zuk esate duzunean, babarroak sakramentu danekin. Zazpi die sakramentuak, Ez. Zazpi. Zuk entzekotan piparrak enduko zinon? Hombre, horreko ni egia esan oso pipar salia naizela. Nik saietzak enduko nahen. Baina saiezken, bitu, gero nik ingo dituan moduan, Patri, saiatu. Eiten dituzunean sakramentuak, gero egosita gero, jarri, olako labeko erretilu batean, nik ingo moduan, eta laberatu, eta eman labeak ematen dion gorritu hori. Zegoxua. Orduan nik ez dakit, baina niri egia esan piparra bakusa gustatzen zaidan, olioa gero bota beti gainetik, gatz larri pixka bat, eta olio hori bustitzeko, izango zen 9. sakramentu. Sakramentuak, zazpidie, Elixan, eta segatxik esaten jake sakramentuak guarnizioari, guarnizio izan baino. Hori lehen errixumiak jaten zitulako babarrunak edo lekaliak edo sakramentuakin gaur egun jaten dien jakixak, alargun esaten den bezala. Zergabe, egun berezietako zerbait izango zen. Ez zauen diru asko, orduan norek zaukan diru eta norek altzitxun jan babarrunak bere guarnizio osuekin. Zeinek? Eliz gizonak. Ai ama. Ai amatxo maitia. Eta horregatxik deitzen jake guarnizioa danei sakramentuak. Eta zuk esatu duzunean, babarrun batzuk sakramentu guztixekin, da, hori, danakin. Dana. Zazpixekin. Full ekip. Zazpidie, eta da, bakitzu Elixa jarte itxun, ekitaldi txiki batzuk. Nik ez dakizena da, Ez dakizu? Nik ikasingo dut. Sakramentuak nik uste duzuk pare bat baitxuzula. Bat edo bi. Eta die fedudun ona izateko. Bataioa,
Ez. Ez? Ez, eno bataiatuta. Infernoa jomo zara. Bai, bueno, hanberri, deno eta parranda hongo da, Konfesioa. Bueno, bai, aiari inoiz esan dio, amari, oin, txikitan gaztetan indako biurrikeriak oin botatzi xio eta amari, holan konfiantzan. Ama gogoratzen zara egun hartan, ninduzula entzun etxera sartzen da, esan izula ordu bitan iritsi nitzela. Bostetan iritsi nitzen, baina balkoiko lehioti sartu nitzen, gero, komuneko lehiotik eta horregatik ninduzuen entzun, baina bostetan heldu nitzen. Hori konfesio txikixa da. Bai, holakoa, nik handixabak ez da, zein, mesedez. Bueno, oso, pekatu da hondirik orduan ez duzuen. Eskontza, hori bai. Bueno, baina lizatik ez. Sendotza? Sendo, bai, jartzen ari gara, horzan ari gara, bai, hori, pixkanaka, gero eta sendo, no. Apesgintza? Eta. Eta gaixoen oliodura? Gaixara? Bueno, esto es bape bete. Osea, sakramenturik ez. Ez. Nik sakramentuak esan da. Sakramentuak bakarrik gastronomian. Bai, sukaldarian izen ondan, hori. Gauza bat, hemen egia esan oin, plop, huegona gara hitz egiten, baina hobeto hitz egiten egotea eta gauzak egiten egotea. Orduan esan dakoa, hemen ja babarruna dagoeneko egurrian, honi jetxingo diogu. Txoixua ere, 21 minutu, 25, ordu erdi baino gehiago ez, mesedez. Eta sagardotan nahi baituzu, sagardotan sartu. Eta odolkia gero sartuko diot bertan. Badode batzuk, esate dutela, txorixua hemen jun behar duela. Nik etxian beti babarrunak ite ditut, nola esan nola ditu diolen? Alargunak, erola, ez, esate humai. Ez zer gabe. Eta gero, aparte egiten ditut, eta nahi izan ezkero, hemengo ur pixka bat, bota aldiogu, aukeran hemengo botako nioke, zapore pixkat emateko. Baina, da nahi dut, aparte, hemen dagoeneko irakiten, hasi behar dira baita gure txerri belarria eta gainerako atalak, hauek ordu bete, ordu terdi, sartu, labana horra bernola dagoen, biguna dagoen, eta gero dana egin daukagunean, asa ere egosita daukagunean, etorriko gara eta hurrengo pausuak ikusiko dituzue zuzenean. Txorin eta rock, nik uste dut, zaiena, ero denbora gehien eramaten duela, kendu duguna. Babarrunak egosita, beraien barazkiak hemen dauzkagu. Hauek, birrindu inbarritugu eta barrura. Hemen dauzkagu, belarria, saiezkia, urdaia eta irugiarra egosita. Asa, egosita. Orduan, zer ingo duguin? Oliba olio txorrota da bat. Hemen, eta hemen, baratxuri atal batzu botako ditugu eta jarriko dugu gure asa, erregosten, daulako konputak oso bat eiken, baratxuri zaporearekin. Bestaldetik, hemen, gero botako diogun, barazkiei, botako diogun, beste baratxuri atal batzuk moztuta, hemen nahi izan eskero batzuk piperrautza botatzen diote. Eta piperrautza ondo geratzen da baita ere, hauek, eta birrindengo ditu, eta hau horra barrura. Eta gero, labeko erretiluan labea 200 gradutara daukat, jarriko ditut. Txorixua, odolostea, belarria eta dana moztuta, holako beste labeko ikutu bat emateko, eta horrekin, nire jauztut, gaurkoak ez da 2.0 izango dira, baina mintzat mundial, bai, izango dira. Oso ondo. Sakramentuak zazpidien ontan, bai. Egia da, zazpia zenbakia bera, hartzen dela, sorioneko edo sorte honeko zenbakitzat. Bai. Mundu oso badauka, sorte honeko zenbakia, nirea 3 da. Nirea beratzi. Zuria beratzea. Jende geixenana, inkesta bat egin dabe. Bai, eta zazpia da edo. Zazpia da, Orokorki, holan, eta egia da, bizitzan, erlijioan, historian, kulturan, zazpi zenbakia askotan agertzen dara, zenbaki misteriotsu bezala hartzen da, eta Hipokratesek, berak, filosofoak honako hau esaten zaben. Bere bertute, bere bertute eskutuengatik gauza guztiak egiteko joera du, bizitzaren banatzailea eta aldaketa guztien iturria. Hortan oinarritzen zen, ze ilargia berak be, 7 egunetan fase aldatzen zauen, eta ilargia oso garrantzitsua da, gizartean daukan eraginean, animalixetan, eta naturan, eta horregatik, Hipokratesek hori, gero, erlijio askotan, adibidez, kristautasunean eta judaismoan, jainkoan kreazioan 7. egunien hartzen dago atxeden, eta bekatuak, bekatu kapitala bebai, 7 dira. 7 dira, bai. Biblian 7 da geixen agertzen da zenbakia, 55 aldiz.
Eta 7 esaldi esan omen ditu Jesusek gurutzean dauenean. Bueno, 7 agertzen da pila bat. Islamian bebai. ETV-biko bakeroen pelikuletan Los 7 Magníficos. Pelikulon. Bueno, pelikuletan bebai. 007. Bai, James Edurne Zuri eta 7 ipotxak. 7 dragoi, osea, 7 dragoi bola magiko bildu biozu desio bat lortzeko. Bai. 7 hor kultura popean bebai, pila bat dau. Bai, zema famatu 27 urtekin, bere buruaz beste egiten zuten rock and rollekoa. Hori ez da 7, hori da 27. Vale. Zenbakiak, ja, zigor, nausisa zara zenbakiak identifikatzeko, Bai, 7 zegoen entartean barkatu. Ez hori, ez da unai hortan saltzia be. Ez. Eta une historikoetan bebai, agertzen da, adibidez, bueno, eta herrixetan, Erroma bera dau, 7 gailurren gainean, Estambule iria bera dau, 7 gailurren gainean eraikitza, eta orduan, bueno, 7, ez dakit kasualidadia izango den, ze berdin egiten bozu 3ekin edo 4ekin ziur. Ziur agertzen dira besta Bai, baina, bueno, kontatzen da. 3 txerritxoak. 3 irukiak. Hori da. Nik uste zenbaki guztien dago. Hola, azten basara bilatzen. Baina gisa da, 7 daukala, ez dakit, kutsu misteriotxu hori. Eta, bueno, zuk aukiko bat zinu 7 dragoi bola magiko, ze desio eskatuko zinun? Babarruna janostian. Ize gutxi izatea. Bai, horti doia gauzea. Ez? Hainbeste puzker ez botatzea, igual ez. Ni baino hori, igual, nire aldamenekoak eskatuko zuten, ez da, agertu bazan, ez, hau derragoia. Desiba, igual bai. Horrek, ez, horrek gaz, gogaikarri horrei edo flatulentziak, horrek izen badaukie. Puzker. Meteorismoa. Bueno, gaza esteetan metatzen da, eta sabeleko distentsioa lortzen da, hau da, sabela pusten dotzu, eta gero horrek estetako espasmoak eragiten ditu. Hau da, teknikoki. Gero, popularki edo herri xumeak esaten dagoena? Haizeak egiten dira, eta haize horiek atera behar dira, non baitetik, eta, bueno, horratzetik ataten dira. Hori da. Baina, bueno, egia da, badauzela lekaliak eta lekaliak. Badauz lekale batzuk gaz geixau sortzen da bienak, eta horrein artean dauz babarrunak, gero txitxirioak, eta azkenik dauz dilistak. Dilista die, bueno, digestio errexena daukienak, edo, bueno, haize gutxien sortzen da bienak. Ni babarren zuriekin gehien. Eta, bueno, nola, Asturiaseko beste fabakin, bueno, hori da, zaten dana, gaz tosikoak. Hori normalean izaten da, zuntz geixena daukienak dilako. Ez dakit. Zuntza gatxik izaten da, baina alatabe gero jendiak esaten dago, ez? Beratzen usten badituzu, bueno, murrizten da... Ero, azalak hendu, hori dilista gorriak hauek ez daukatenak azala, horiek esaten dute, horiek oraindik aize gutxi hau, azalean omen dala, azala dala digestioa gehien kostatzen zaigun egitea, eta horregatik omen dala, ero. Edo jendiak bai, nik entzut, bikarbonatu koiarakada bat botatzen dut ziela egosketan, saporien hori ez da igerriko da, igual ona ingo dago, ez? Ez dakit. Kontua da, bueno, disimuluan, aparte botatzen baitua, gotain bardi eta guztua sentitzen dela bat, bueno, eta listo, aixiak egin ez dago beste misterioik. Biteldi, ikusten zu, hemen baratxuria erregosten hasidanean, dantzan hasidanean, azabota dut, eta hemen dago, poliki, taparekin jarrita, eta jungo da, hori, biguntzen eta baratxurien zaporekin nolako konpota goxoa lortuko du. Hemen barazkiei beste olio errea bota diet, baratxuriekin, birrindu, eta hemen barrura ere beste irekin aldi bat. Eta hain falta zaidana esan dagoa, labea martxan daukat, eta hauek moztuko ditut, hori, tamainua nolan raziokoak ero, belarriak, zaieskia... Mokadutxoakoak, ez? Mokadutxo, gero sardeskarekin ero zerbait moztu beharko ditugu, baina hauek ere labera jungo dira, eta labea beste puntu bat emate. Horrela ateratzea bagenuke, baina nik uste dut labean sartzea kalterik ez digula emango, eta zapore aldetik eta hobekuntza bat nabarituko duzu. Nik uste dut aitziber posi geratuko zela gaur injotzagun platerakin, Zauro haitz. Hori bai, taperra, guk hemen gure famatuei esaten dio, idazte, gero egia da gezurra. Eta gero, taper bat bialduko dizuegu.
inor izti gubialdu horrein, ez? Ez que logistika zaila da, nik uste dut, zanbi jakiela gabitxu. Zure Zai- programa ostiral honetan grabatuko dugu, beraz, Etorri, zaitez gerturatu. zu taperrakin, Hori da, baita, mesedez. eta bueno, emongotzu rasiotxo bat. Baiz, eta Edo bi. perren kontua etxean da, ero pila bat dituzu, ero ez daukazu bat bez. Bapaten Bai. desagertu egiten die danak. Bakitzu- Gure etxean mintzatolat. Nire lagun batek eitzen zauen liburuekin, liburute gisa bezala, berak liburu bilduma aparta zeukan, liburuak erosten zituen, da lagun batek eskatzen zuen, jo, badaukatzu liburu hau, eta bai, utzikotzut. Eta bestiak, eta badaukatzu, eta utzikotzut. Eta eskenean konturatzen zen, jo, liburuak zauzkala, lagunen etxietan, batek ize, eta gero esan akordatzen. Orduan, liburute gisa izango bazan bezala, eramaten zaben kuadernotxo baten kontua. Betxu, aitzi berri utzi dotzat, liburu hau, zigorri utzi dotzat beste hau. Hori imiko da taperrekin bebai. Gure amak denak erosten dituenean lehengo eta behin egiten duena, bere izena jarri, Bai. eta gero noiz ze urtetan erosi duen. Eta holan, nik etxean, irekitzen badu baten bat, eta ikusten dudan, Dorita 2006. Eta 2006 daukatzu hortik. Ez, 2006an erosi zuen. Nik izango dut 2007 hasieratik, zeberak irakurtzen ditu holan. La bera. Oso ondo. Eta- Gustavo jatori. Honek, 10 minutuko gorritu bat, honek irakinaldi bat, eta asa, egin daukagunean, nik uste dut, jendea maira deitzeko moduan egongo garela. Eta honei, oliba putxo bat eta gatza ez? Bai, noski, hori gero, pilo bat. Zeitxura. Telea, Ze goxo. Hau bakarrik, Hau bakarrik, Hola, xebe. hau ere jango bendune, Bueno, orduan, asmoa da, betxu, jarriko ditut, later batean, pixkatanetik, ez da ikabituko dandana, Bueno, Saieski zati bat, belarri zati bat, hemen. putxoa Gero- denetik ez? Urdaixa, gero irugiarra, Txoixo eta odorostia mostin bikozu. bai, horre ez dakik kabituko dien hemen danak, Hene. Hau, hemen, txoixo punta bat, Hene. Kontizibili. Gero esaten Claro, dute goitzetik- sukaldariak ez direla erretzen, batzuk bai erretzen gara, Labatik atara berri. Bai, hau, berua dago, eta, holan. Ze Tak, goxo. baurran, kabitzen aldie. Eta gero, nik gomendatzen dudana da beti, hauek, beste erretilu batean, mailan utzi, eta gero batzuk egongo dira, horrela, nik gustatzen zait dena batera jatea. Beti naiz, babarrunak eta dena platerian hartzekoa. Baina, baina, bueno, gero nire eskertzen bikotein da. gustatzen zaio bigarren plater moduan, maialenek, Bai, ni babarrunak ime bai. nik danan hasitan, Hori da. Ni hori babarrunakin. Hori da. Aputxoa zatitxo bat, eta gero babarruna Hori da. koiara batekin. Horrak bai. dira, holan, ez? Eta, hori bai, hau egiten duzuenean, gero ez prestatu oiasko erre bat, ero saieskia, ero ez dakit, ero txerri masail batzuk eta ez, nik uste dut hau janda. Hori badau Bilbon jatetxe bat, olako, indabadak itzen dauenak. Bai, Eta menuan, gero, bigarrena, indabadan ostian, dau, bakaiaua, narautzetik eta irinetik pasatu da frejitxua. Bigarren plater bezala, da lehena ataratze dutzu hori sakramentu da, nakin, da jaten zara holan sendo, eta gero ataratzen dutzu bakaiau frejitxua. eta ez du jartzen, holan, haupa baliente, ea usartzen zaren, Menuan izena da, hildakoak berpisteko moduko menua. ero hiliten zaituena, bitako bat. Ero berpiztu Bitako bat. iten zaitu, ero amen zureak egin du. Bueno, hau, eta karo, dena ez da izango txerrikia, ez? Barazki pixkat batzuk, Disimulatzeko jarri zu apurtxo bat. baina kolorea egia da asagorriarena zoragarria. Bai, Nire polisa zait da. kolore bat ikusgarria geratzen dana. Asamorea. Bai, oin da. Eta nahi eta nahi ez, horrelako pipermin batzuk ospinetan, gaz pixkatekin, eta oliba olio txorrotada on batekin. Zegoxo. Ogia hor daukago, baina ez da, ogia jateko, eta tokirik izango du. Ez Bueno, da, ez. Garmendia, ez dakit. Hau da gure eskaintza. Gustuko ero ez, badakizu nun gauden, etorri, eta dastatu gure babarrunak sakramentu guztiekin. Eta bere ez dagoenez, guk dastatu biltxu. Zure ordez,
lasai, lantaldea behar itxoiten daukagu. Zatozenean, azu baukatzu. Bai, daukat gainera, sustantziekin. Betxo. Batzuk esaten dabe, orkolioa eta erona bota da. Azkarra zara. Nik lehenko bagarruna jango ditut, bakarrik. Garbi. Nik igual lehenko bagarruna da listo. Gaizki ataren izkite, aitzi, ez etorri, Keba, ez du merezi, Etortzen badabe, ez dakit taperik sobrako dan, Zen ikuste dut, dara jango dugula. Bueno, a ver, humus pixkate aukera, ez? Bai. Humusa zuretzako, lasai? Horreko tzu apurtxo bat. Torri. Babarrunekin, holan, bete ez basari, Edo, bueno, aldamenien edo lehen hau, aperitibatxo bat, eta engo babarrunekin humusa. Humusa normalian izaten da txitxirioekin, baina, bakitu edozein lekale egosekin aldalain, eta kasunetan, babarrun gorrixak aukeratu ditugu, osagai bardina dierako, beraz, humusa, hola xofango da. Babarrun gorrixak, berakatza, tainia, ura, oliba olioa eta limoizukua birrindu ingou, eta hori gero zerbitzauko pita hogixakin, txigortua, azena horitxokin, eta sesamo hasi batzukin. Normalian txitxirioena zerbitzatzen dabe bai piperautzakin, baina, bueno, nik uste dut, honek beste kolore bat aukiko dagoela, eta piperautza ez dauera bier. Baina zuk piperautza bez, ez toztuaz bota, nik ez tozta botako. Eta hementxe, hau da, kontserba bat, baina bai erabilik etxian negozitxako 400 gramo babarrun gorri, eta kontserba bat hori bai, kontserbako lekaliek eta erabiltzen duzuenien mesedez ondo garbitxu. Ondo garbitxu, txorrotatik ura pasa, garden ataratzen danen arte, hor bakitzu aparrak eta ataratzen diela, normalean kontserbakoek hori garden atara arte ondo garbitxu, zebestela, saporiak eta izaten dira apurtxo bat desatseginak eta... Ikuten janaldira teorian, eta ez dauka zer kalterik ez digu ingo horrek janalarren, baina izaten dute olako ikutu arraro bat, eta olako gauzetan, gustatzen zaizkite, oie bai garbitzea, ez da etxekoa moduan, eta txitxiriona nik gukumusa etxean askotan iten dugu, eta nik ur pixka botatzen dio, baina batzuk botatzen dute konserbako ura. Nik aukeran konserbako ura, nahi hau, desbotatzea, nik egosi baitut bai, baina bestela ez botatzea. Eta babarruen hauek ez ditugunez inungo sakramenturekin erabili, baina alko benitura bigarren aukera bat emateko, garbitu, eta hurrengo gunean, humus bat eiteko, ero baita beste barazki batzuekin ero naztieta, baita hamburguesa bat inalko nuke. Hau da, bigarren aukerak, batzutan bigarren pelikulak, zenbat aldiz da, bigarrena ez da ona izaten. Bueno, batzutan bai. El Padrino. Batzu daude oso ona, bigarrenak eta hirugarrenak ere. Eta bigarren aukerak, jendea beti dauka beldurra, bigarren aldi saiatu behar ga. Albert Einstein, hori tipo ezaguna da, uste dut. Bai. Bueno, 4 urtera arte, esan hitz egiten hasi. Xilik, ez zaukan zer kontatzeko, inok ez zion sinistuko bere erlatibitatearen teoria 4 urtekin, orduan isilik egon zen. 7 urterekin hasi izan idazten. Orduan ikasketetan esan dezagun, tipo trebea izan, baina, Nobel sariduna, nik uste dut olan jakintzuen artean norbaitek galdetzen badizu, jakintzu bat aipatu ezazu, gehienok Einstein esango genukela, ez? Horre, bigarren aukerat izan zuen. Gero, Charles Darwin. Charles Darwin. Beste bat. Hori ere, medikuntzan esuen, ikasketetan esuen arrakastarik izan, medikuntza hasi izan, ez hitzaioan gustatu, ez da izan, eta azkenean bere bidea aurkitu zuen, ze askotan, batzutan zema jente egiten du, ni nahi dut hasi ikasten hau, eta gero, konturatzen zara, ni hau ez zai gustatzen, eta askotan egia da garrantzia handia ematen jakola, ikasketa akademiko tradizionalei, eta badauki, garrantzia, baina bertan, purtsu bat, ez kaskarra, baina nota txarrak ataratzea, ez dago esan nahi, bata azkarra ez danik. Eta hori ikusua dau, historia da nentzia. Izan bargarena da, Patri, ausartak bizitza hontan, da zemat, azten gara ikasten zerbait, ikusten dugu ez zaigula gustatzen, baina esaten du, eta oin utzi ingo dut, 2 urte indituta ikasten, zer esango du jendia, gero, ez da izan, ez basegu, nik ostelitza sinitzenean, guk orduan 15 urte genuzkan, da gogoratzen naiz, zeudela 3 o 4, 30 piku urtekoak, bat 40 pikukoa, eta esaten duzu, zeiten du tipo honek hemen, eta berak esaten duzu, behitu, ni hasi nintzen
ikasi nuen ez dakit zer, abokatu, egon naiz 3 urte, 6 urte hortan lanian, eta eninduen betetzen ezer. Eta izan zuen ausardia esateko, beitu, nire gustatzen zainera sukaldaritza da, eta sukaldaritza nahi du. Hartu, eta hor pausu bat eman zuen aurrera, eta esan, beitu, hau da nire benetako bokazioa. Eta hortan, ausartak izan margara, eta beldurrik ez izan, hanka sartzeko, ze hanka, holan ikasten da nik uste dut, ez? Hanka sartuz, eta hori bai, gero berriro altzatuz, eta ikasten nola esartu berriro hanka. Eta gainera zigor, beti ikasketekin eta gainera zukontxe, ja, alabia unibertsitatean daukotzula, eta geho txikisabe, helduko di ikasteko garaira. Beti pentsatu dugu, ikasi bidala 18-tatik 22 urtetara. Eta gero lana, eta gero listo. Eta nik, euskal lagun batzuk, 27-28 urtekin, hori, 6 urte lan ostien, erabaki dauiela, berriz ikastia. Eta jendeak ez edotza, baina, oin hasiko zara ikasten? 28 urtekin, 30-ekin, 40-ekin edo 50-ekin beti dauden bora ikasteko, da karreria saldatzeko eta nahi dozuna itxeko. Beraz... Hemen, norbaitek utze egiten duenean, enpresari batek gero, utze egin du eta enpresa itxi egin du, negozio ezaio batera. Eta berriro zaitzen, hori hemen oso, ez dago ondo esatea, nik hori ez nuke hartuko, horren enpresa nitzek hasiko. Estatu batuetan eta batutan bitu, ni hor, erreferente moduan hori gustatzen zait. Eta hangoak normalen ez ditut hartzen, baina norbaitek, 2 aldiz utzein badu, ero 3. behintzat, badauka esperientzia, 2 aldiz badakiz zertan ez du utzik egin behar. Ze hanka sartu du, eta hortan, badakin nundik ez du tiratu behar. Horretako ikasketa bat egon da, utzein dozu eta ikasi dozu. Ikasketa bat egon bada, ondo. Bai, hori da, ikusten baduzu, ez tala espabilatzen, da jarraitzen duela, hanka berdina sartzen, motil, ez, zure hau ez da, partxixa probatu duzu, agian zuri, hobeto ematen zaizu, partxixa. Nire lagun batek mutilak bete aukeratzen ditu txarto. Bai. Horan, mutilagun bezala. Eta ez da ikasten, batetik bestera ez da ikasten, da. Eta eske mutilak, ez da gizeta, eske ez da mutilien gauzea, da zuk txarto aukeratzen dozula horre mutilak. Hemen daukat bat, eta ez da oso esan, Steven Spielberg. Bai. Steven Spielberg ez zuten hartu, hau hasi zen sinema eskola sartu zen, 3 aldiz saiatu zen, eta ez zuten hartu. Bera nahi zuen Kaliforniako sinema eskolan, eta ez zuten hartu, eta hori. Gero, juntzan, ondoko estatura, anatera zuen titula, eta tipuari gero ez zitzaizien, hain gaizki, Oskarren batzuk irabazi zituen, eta pelikula entretenigarri batzuk, nien azaten ona guatxarra bat, niri egia zan, bereak gustatzen zaizkit. Baina, nik uste dut arrakasta izan duela mundu, zinemaren munduan, eta badala... Apurtxo bat, bai. Baita norbaitek galdetzen badigu. Esan sinema zuzendari bat. Steven Spielberg nik uste dut lehenengoetako burura etortzen zaiguna, gero bigarrenak Galder Gaztelurrutia. Nik etxerantza, familia gana, bultzen, mierdo. Zezango izue, baina... Eta, lortu dute, eta horrelako beste pila bat kasu daude, inoiz ez dutenak etzi, aurrera indutena jarraitu dutenak lanean gogor, eta gero, arrakasta izatera iritsi dena. Beste bat igual esan iritsi, baina saiatu behintzat, saiatu inbar da. Bai, garrantzitsua da. Zer dino honek humusak? Baitu, humusak gainera hartu dau, hau kolore larroska argisa. Bai. Hauiak enduko gisa. Eta hau da, humusan kolorea txitxiroekin txurixa bat geratzen da, barron gorrixekin, normala da bezala, beste pigmentu bat hartzen dau. Eta zerbitzatzerako garaian, niko nahi, ez totzat espeziadik bota, ze nahi nagoen inapurtxo bat, babarrunekin zeirikusi xezalkanak. Orduan, etxian bat zauze, kumino apurtxo bat, piperautza apurtxo bat, espezia bebai, aldotza bota, nahi dozuenak. Ni hemen, purista aldera joanaz, sesamo hasiekin, eta oliba olio apurtxo batekin. Hemen txaukagu hau gisa. Herrialde araberretan, bakizue, piperrotza eta kuminoa, eta alde batetik zentzua baduka, ze badakizue lehen Patrik Aize eta zitze egin du, eta kuminoak bai da, olako espezia bat, zeinek laguntzen digun, digestibak ondo itera, eta izaten bazarete, babarrunak eta olakoak asko gustatzen zaizkizuenak, baina gero oso digestioa izetsuak eta dituzuenak, probatu kuminoarekin, kumino hasi batzuekin egosi, egia da, bere zaporea ematen diola, baina ni oso kumino zalea naiz, eta lehen zan espezia bat, enuela ezagutzen, enuela ezertako erabiltzen, eta gaur egun etxean pixkanaka sartzen joan naiz, eta ikutu hori etxean gustatu da. Eta, neurrian, beti esaten duguna, espeziak ere erabiltzen dituzuenean, naiz eta errezeta batean jarri, bota 5 gramo, bota jozue 3. Segisa zuzentzeko, hobeto dela, gutxi botatzea, eta gero gehiago gehitzia, alderantziz baina. Hori da. Zigor, zuk nik eskaintzen batzutolan, patertxo bat, zu
nora joango zinen lehen hau? Ogira edo azenariora? Ni badakizu, Patri, oso arraroa naizela eta ogira joango nintzatek. Bai, Naiz bai, pertsona berezia, jaten nahiko lan pixka, mikua naiz eta egia da azenaria, pentsatuko nega, apaingarri moduan dela, ze kolorea ematen dio platerari eta nire kuadriako baten formatan esaten du beti, egia da azenario kolorea eta hau beste berdea zer da, apioa. Ba, eske apioa eda... Beste nivel batekua. Bai. Baina, bueno, normalen, nire azenarixua gustatzen jat. Oso beratzen nahi esan. Eta hori ba... Eta ez daukala bakarrik, azenaria ez da jartzen polita dalako, ez. Gozo ikutua, humusarekin ere ondo geratzen da. Azenario gozoa da, kurruskari puntua ematen diogu, ez. Orduan, eta ez da egozita, azenarioa jarri gordin imizez. Orduan, polita geratuta... Astenetan gabizen berbaitzen aputxo bat moden eta inguruan, eta zelan gastronomia mundu bai modak aldatu die. Lehen platerak apaintzen ziren, pila bat gauzakin, errefrautxo txiki bat, olan lora formakin, tomate txiki bat, ez. Kolore berde ikutu bat emate aldera. Nik aldatuko zen nik jarri. Betxo, ogia. Hau jarri behar. Hori ondo doia egia. Hor, ondo, betxo. Zu segi, aurkeztuko gorko platera, Nikolako, Aurkeztuko pita ogiarekin txerri belarria zemoz gatzen. Hori, moda kontuekin eta gaur egun plateran jarten dana jangarritxa izan bida. Orduan, zuk azenarixoa apurtxo bat jaten mozu da, esaten dutzazu bezeruai edo janen bidela. Orduan, hemendik dana jaten da, gure humus, babarrun humusa, ogixakin eta azenarixoakin. Zelan txarri berdeiaken. Oso no. Bai, humusen sartu behar no, baina ez dut konta. Nik azenarioa aukeratuko. Venga. Eta beraiek hau pita ogia, olako ogiak zapalak askora erabiltzen dituzte, eta goiara moduan erabiltzen dute. Egia da, ze artea daukaten, erabiltzen duelan run, eta saltza kontuak eta dena, ez arrezkarik ez ezer, dena ogiarekin jaten dute, mai erdian jarrita. Ze hona? Oso. Eta honekin, Egun amaitu da. Eta astea bukatu da, eman digu bukaera aste honi. Astelenean, txepresta bizuzu, postea. Bitxu, uda honetan bidai desente inditxut. Eta Grezian egona, tartean. Eta bertan probau nauen laranja tarta bat. Oso goxua. Eta orduan, hori ekarri dutzuet. Oso. Ni klasiko aldera joango naiz, da budin bat ingo izuet. Kafe budin bat. Baina kafe budin hori izan alda, vainilla budina, txokolate budina, zuen nahi dizuen zapore eman. Erreza, eta omenalditxo bat egin nahi dio gure lankide aldezi, eta horretako ez ne kondentzatu erabiliko. Opalez. Oso ondo. Bueno, azte buru ona pasa, eta azte lehen gauz. Ondi izan, agur!